Juridikoa. 8 urte bete dira aztarnategitik bota zituztenetik eta epai bidean jarri zituztenetik. Txosten poliziala ertzainak orain dela urte eta piku entregatu zuen, baina oraindik instrukzio fasean dago eta luzatu diete instrukzio fasea datorren urteko ekainerarte. Beraz, Euskal Herrian dagoen instrukzio fasean dagoen auzirik luzeenara askogatik. Eta hori, praktikan pertsona bakarra dagoela, beste bi daude, baina gauza gutxirik. Hori alderdi juridikotik. Aztarnategiak bera Julio Núñez izeneko irakasleari eman zion diputazioak unibertsitateekin egindako kontratu baten bidez 2009an. Julio Núñez epaile izan zen nolabait esateko, zegoen batzorde zientifikoan Eliseo Gil nolabait bota eta de facto kondenatu zuen zerean, parte zen, bi txosten idatzi zituen, eta hori berori epaile eta onuradun izan zen gero zuzendari izendatu zutela. Bueno, Julio Núñezek 7 kanpaina egin ditu eta oraindik ez du jaia lerro bat argitaratu, zertotatu duen. Sekreto da. Bakarrik araban, ikuntzen zuena eta hori prentsan eman zuen eta gero argitaratu zuten aldizkari zientifiko baten beste ezer ez dakigu zertotatu duen 7 urte egietan. Lehenengo aktuazioa, eta asko ezagutuko duzue, izan zen eskabadora handi batez eta 2 kamioidekin futbol zelai baten tamainoko zerbait astebetean ustea, 7 minutuan egiten zuen bidai bakoitza. Bueno, eta azkenengo notizia udaberri honetakoa, jagu bagenekien, da Julio Núñez kargutik kendu dute eta unibertsitateko klaseetatik ere, klaseak ematera eta azterketara eta 6 hilabeterako. 6 hilabete berez, urtarrilean bueltatuko litzake, bai zuzendaritzara eta bai klasetara. Ez dirudi bueltatuko da. Bueno, jarraitu nezaken bila zertzen, baina nik uste dut egoera juridikoa hori da eta egoera penagarrian dago zera. Aztarnategia bera, ez dakit batzuk ezagutzen duzue, bizteatik beleko zoragarria da, abandonatuta dago. Guk bizita gidatuak egin ditugu, 2 urteetan, bakoitzean dozena bat, jente desente beti, 25 lagun, eraman ditugu. Ara joaten eranean bakarrik duten, gara bizitari bakarra eranean. Izorra dirudi, baina bizita ofizialak antolatzen ditu diputazio bat, ez da joaten. Bertako zaindariak oso begi hori zartzen gaitu, estadistika igotzeko, balio du gure ezera, eta egoera surrealista da. Bueno, baten batek usten beste iritzio baldin dago, esan bezala, nik gukola ikusten dugu, ezagutzen dugu gaia, baina, bueno, segun gaiak ze lehiotatik ikusten dira, konklusioa desbainak izan dira.